Eta nola hasi zinen arnazketan munduakin? Nola eman zen duen paus hori? Zikusten zenun, bihar bat zehola ondo arnazteko edo... Bai. Eske pentsanik, esan dizut, 15 urte eman ditut futbolean, ez? Bai. Arnazten, al nuen moduan, ez? Azkenean pulsazioak eta bihoztaupadak gora doazenean, arnazten duzu, alduzun bezala, agotikan eta kasi kitolarrian, ez? Eta orduan topatu nuen interneten trasteatzen, konpainia bat non esaten zuen nola zen arnazketa funtzionala, eraginkorra. Eta horrek deitu zian arreta pila bat, ze ni futbolean egon nintzenean, ez zian inork esan nola arnaztu bertzen duen, ez da? Hori da, eta orduan esan nuen, investigatu behar dut. Eta formakuntza jaso dut, eta iruditzen zait herramienta bat superinteresgarria. Noa juntzea horren formakuntza ikastea, nola? Online egin dut. Online egin dut, da konpainia bat, liderra arnazketa funtzionalean, mundu mailan, Irlandan dauka sedea, eta da Oxygen Advantage, da oxigenoaren abantaila, itzulita euskerara. Eta abantaila asko kirolean, orokorrean, baina baita ere jendearentzat bizitza kalitatean hobekuntzak somatzeko. Bikain. Eta zehazki, zertan datza, ze zeiten dugu gaizkien azkenian. Ni bakita, ni ezat ikusten detenean jendia espatrapuakin hauian jarrita, esate, bueno, ni ito ingo nintzen hor. Batzutan bihar de, baina arnaza, baina zurretik ez da sartzen ebai, ez da? Hori, beldurra ematen du pizkat, ez, jakitea, haua estaltzerakoan, ongi arnastuko dugun edo ez, Ze, beti izan da, gizakiaren beldur horietako bat izan da, urarik gabe geratzea, janarik gabe geratzea, baina batez ere eta beldurra handiena eman diguna beti da, arnasai gabe geratzea, ez? Eren horrek, nahi du, hiltzen gaudela. Hori da. Orduan, ginbardiaren biziko proba batzuk, jakiteko arnastu dezakezun sudurretik problemaik gabe, kogestioren bat baldin badaukazu, edo... Esitotzeko koordinazioazen bitartean, ez da? Edo obstrukzioren bat baldin badaukazu, baina azken finean da, arnazketa funtzionala da egiten dena sudurretik arnastu, diafragma erabiliz arnasten dena, eta modu isilean, bai? Zer dituzun modu bisiblean? Isilean. Isilean, bale. Eta gaur egungo izartean, goazen ez korrika eta pesaka toki guztitara, arnasten dugu asko ahotik, eta bularraken, orduan hori ez da egokia. Diafragma, esaten dana hemen beiko zabaldu ondo, ez da? Zabela ondo bete, eta beraino ondo in, ez da? Bai, zen horrela ematen dugu tokia birikei, oxigeno guztia joateko birika guztietan zehar. Bai, birika kanpoka ezin diazi, zeratik zaietza dazkau, baina azkenean belaka margen gehiago dakau, ez da? Bai, perfecto, hori da. Ona. Nik inun hor bai, amnea kurtso bat inun, bere garaian, eta asko intezioen, nola esan diazu hemen gendenian, hemen dakauna, hemen nik esaten dut, entrekula esatea, jateko erabiltzean, baina hemen barrundazkaun... Diafragma? Bai, diafragma ez da. Diafragma hori landu alda, eta hori aldeu landu, eta elastizidadia eman, baina ezurrei ezin dio eman. Hori da kontzeptua. Eta nola astezea lantzen adibidez? Hartzen dezu pertsona bat, etortze zaizu, eta nola astezea lantzen? Bai, lehenbiziko egiten dut berarekin bilera bat, baloratzeko bere arnasketa ze puntutan dagoen, edo nolakoa den, bai? Eta egiten dugu galdetegi moduko bat ere, eta horren arabera nik jasotzen dut informazioa eta diseinatzen dut entrenamentua modu batera edo bestera. Lantzen biomekanika, biomekanika da, arnasten baldin badu bularretikan, erakustera arnastera diafragmarekin, eta gero biokimika ere erakusten diot, biokimika da gaz trukea, guk arnasten dugunean arnasten dugu oxigenoa, eta botatzen dugu CO2. Eta hor oreka bat egon behar da, jakin behar dugu arnasten behar duguna, ez gehiago eta ez gutxiago. Igual, denboa berdina ez gehiago behar botatzen da jasotzen? Denbora desberdin egon behar geha, edo... Hori da, zen, arnaz maiztasuna minutuko esaten da egokiena dela 6 arnazketa minutuan, eta jendeak askotan arnazten du behar baino gehiago. Bai, hori da. Nigo behin konturatu nintzen, barkatu jamostea, baina behin junitzen Mexikon zan gaina. Eta junitzen bombonakin urazpira. Bombonakin, hori, bautizo esaten duen horietako bautizo bat inun. Eta bombona ganun momentu batian. Eta tipoak hori esan zin. Karo, urazpira sartu zira eta izan... Claro, hiperventilando, ez? Hiperventilatzen, eta bombona ganun momentu batian. Eta behin 10 metro urazpira neon da... Gabe gatu nintzen, eta nigo nintzen gora eta esan zin. Karo, zu esaten zuen bezala, segunduan ni behar behar da, 6 edo 8 aldiz, nik iten 20 aldiz. Eta gelditu nintzen, oxigeno gabe. Ai, ama.
Eta, bueno, barkatu ezak izen moztu Ez, dizuten. esan izan, pues, nola zer jaten dugun eta zenbat jaten dugun eta zenbat edan eta zenbat... Hor ere, zer ikusia daka. Ez, zer ikusia daka, baina esan nahi dute da. Zenbat arnasten dugun eta nola egiten dugun horrek ere, pues, kriston garrantzia. Zen da gauza bat egiten dugun egunean 25.000 aldiz. 25.000 aldiz. Pentsa. Claro, eta egiten dugu pentsatu gabe, ezta? Hori, automatikoki. Eta esaten da, gaur egun, bai... jogak eta holako gauzak egiten duze, pizka kontzentratzia nola hartzen dezun arnasa, ez da? Bai, eta horrek ere laguntzen du, hori egotera lasaiago, estres maila jeistera, eta kontzentrazio maila areagotzera, eta, bueno, baitu onura asko egia esateko. Bikain.